lehenengo gauza, egia da, nirekin harremanetan jarri zianean Bizipoza elkartekoak, lehendabizi porrotx, hoxe ez, poza handia sentitu nun, bai, Bizipoza ez, azkenen. Eta ekimen guzti honekin, nik uste azkenian herriak eta ikustea zer da honez, askotan burbuja baten bizi gara eta realidade handik daude eta sensibilizatu beharra dago gizarte hau. Eta holako ekimena behintzat oso garrantzitsua da. Ateak ireki behar zaizkio aldan guztia, guri iruditzen zaigu herri bezala behintzat oso gauz politia da, eta elkarlanen, kultura, euskera, dana batuta, eta gehien bat elkarlanen, eta realitatea kaleraz atera, eta ikustarazi zenbat lan iten duen, eta guk aukera eman behar diegu hori dana aurrera ateratzeko.